Kaixo! Batzuetan gure lagunei gauzak esaten dizkiegu, baina ez dakigu esan dugun horrek nola sentiaraziko dituen. Horregatik, bideo honen bitartez 10 segunduen araua azalduko dizuegu. Zer da 10 segunduen araua? Araua oso erresa da. Esan nahi duzun komentario hori 10 segundutan konpon daiteke? Adibidez, Jon, sudurrean muki bat daukazu. Bai, 10 segunduetan konpon daiteke, beraz esan dezakegu, baina beti modu onean. Baina, zure hortzak arraroak dira, hori ez da 10 segunduetan konpontzen, orduan hobeto isilik egon. Zergatik da garrantzitsua? Hitzek min eman dezakete, baina baita poza ere. Pentsatu beti, zure hitzek lagunari on egingo diote, ala ez. Beraz, gogoratu 10 segunduen araua. 10 segundutan konpontzen ez bada, ez esan, eta beti maitasunez eta errespetuz hitz egin. Hitzek indarra handia dute. Ondo erabili itzazu.